Gaurkoan plataforma berri bat ezagutzeko aukera izango dugu. Gaur egun euskaraz irakurtzeko aitzakirik ez dagoelako gune digital honi esker. Booktegi.eus eta horretarako hemen Aritz Branton daukagu gurekin. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Eta ongi etorri. Mila esker. Orduan plataforma digital bat, webgune bat. Bai, hori da. Plataforma digitala da, nondik liburuak doainek deskarga daitezen. Eta liburu guztiak euskaraz daude eta kalitatezkoak dira. Liburuak, baina baita ez dokumentuak ere audioak eta bideoak daude, ez? Bai, hori da, liburuak, liburu elektronikoak dira, noski, eta 3 formatutan eskaintzen ditugu. Hau da, PDF, MOV eta EPUB, hau da, irakurgailu guztietan irakurtzeko moduan. Eta, zuk esaten duzun bezala, bideoak ere ditugu, eskaintzen ditugu, hau da, elkarrizketa bideoak dira, igiliekin, idazleekin egindakoak, baita audioak ere, beraz, liburu batzuk entzuteko aukera ere badago. Eta baldintza edo amankomunean daukatena da euskarazko hizkuntza, ez? Bai, hizkuntza, euskara eta kalitatea. Bai. Kalitate onekoak direla. Bai, hori da. Eta gaie dagokienez nahiko zabala da. Literatura badago, prosa, gero poesia eta drama, baita saiakera ere, eta gazte literatura, eta zatzen gara nahiko eskaintza zabala ematen. Eta doako zerbitzua, doainik. Hori da, bai. Zer ordaingoa ezuk esan duzu bezala, ez dago aitzakiarik ez irakurtzeko euskaraz. Eta badago, zerbitzuak eskintzen duena da irakurle edo entzuleentzat, baina baita egileentzat dago pentsatuta bi... Bai, hori da. Hasieran ikusi genuen egoeran bi gabezi ikusi genituen. Bata Euskal Herrian, edo Euskal munduan, hobetoa izan da behar bada, liburu elektronikoa oso gutxi erabiltzen dela. Eta bestea, liburu asko, edo ez dira plazaratzen, edo plazaratzen badira, gero apaletan ahaztuta geratzen dira. Beraz, arrazoi bat diruarena baita, erabaki genuen, bi gabezi horiek batzea edo uztartzea, eta horrela aukera bat sortzea. Eta aukera hori booktegi.eus da. Orduan, sortzaileek zuekin harremanetan jarri daitezke, ez? Hori da, eta izan behar dut, orain arte, booktegi ereki genuen duela urte bete, orain arte ekarpen guztiak onartu egin ditugu eta gustura. Hau da, kalitate zora garri dagoela Euskal Herrian eta euskaraz idaztekoa, baina, esan bezala, askotan estimatzen ez den sormena da. Beraz, zaetzen gara booktegin aukera horiek ematen, bai liburu berrientzat, baita ahaztuta edo erge ahaztuta geratu diren liburu klasikoak edo berriak ez diren liburuentzat. Bigarren bilbidea ematen. Eta egile berrientzat ere aukera da? Bai, bada. Eta baditugu bizpahiru liburu, hori da gazteek idatzitakoak eta onak, bai. Eta nola funtzionatzen du, nola egiten da aukeraketa hori edo? Bueno, proiektuan 3 lagun gaude eta gure artean erabakitzen dugu. Hau da, eta zehatzen gera, esan bezala, eskaintza zabala ematen, ez da? Anitza, bai. Eta hori dela eta gure irizpidea kalitatea dagokienez, bi oinarri edo bi zutabe dauzka. Bata da euskara txukunean egotea, eta bestea da balizko irakurleak imaginatzea. Besterik gabe, oso simplea da, baina hala da, eta emaitza onak lortzen ditugu horrela. 3 ekoizle eta orain dela urte bat hasitako ekimena. Bai. Nola sortu zen ideia? Bueno, ez dakit, eldarneo baten edo bururatu zitzaidan, eta lankide proposatu nien horrela abian jartzea. Eta esan, erantzuna 2 zati zeuzkan. Bata izan zen, bai, egin dezagun, eta bestea, lan gehiena zurea izango dela. Beraz, bai, nahiz eta 3 izan, lan gehiena nik egiten dut. Eta zen nolako lana da?
Nola, bai. Bueno, lana hasten da ziurazki webgunearekin, ez da? Webgunea nola kudeatu, nola eraiki, egitura nolakoa izan behar zen, nolakoa izan behar den, zen eta aldatzen dugu batzuetan hobetzeko asmoarekin. Gero, irudiak eta grafiak eta abar, edukiak bultzatzea sare sozialetan eta hedabideetan oro har eta emandaldeetan ere bai, eta noski edukia hautatzea eta kudeatzea. Eta zehatzen gara liburu bakoitzari balioa erantzten. Eta esaterako azal gehienak guk egindakoak dira, gero tipografia, txukuntasun hori ez da, eta normalean itzaurre berri bat lortzen dugu, edo eskatzen diogu beste egile bati jartzeko, eta gero kasu batzuetan, kasu gehienetan, zuk aipatu dituzun audioak eta bideo elkarrizketak ere gehitzen ditugu. Orduan, obra bakoitza maitasunez hori ikusten da eta eskatzen duena eskaintzen diezue. Hori da, bai, hori da. Eta elkarrizketak daude, ez? Bideo... Bai, elkarrizketa asko ditugu, ez dakitzen bat diren, 50 edo 100 gehiago, gainera. Bai, eta dira, egile bakoitzarekin galdera batzuk egiten dizkiogu, haren lanaren gaineko gauzak jakiteko eta zehatzago plazaratu behar dugun liburuaren datuak jakiteko, eta hori, bideo horiek ikustea oso osagarri polita iruditzen zait liburuak. Behar da irakurri ondoren, ez dakit, norberaren erabakia izango da, ez da, bideoa ikusi liburua irakurri baino lehen edo irakurri ondoren, hori norberaren erabakia izan behar da. Baina ja dela beste gehigarri bat eskaintzen duzuena, beste plus bat. Bai, hori, azkenean ez dela liburuan gelditzen, baizik eta gehiago jakine baldin moduzu edo zenolako estiloa daukan idazleak edo zein gai, ez? Hori da, eta batzuetan hobe da bideoa edo elkarrizketa ez ikustea, ez dakit, batzuetan hobe da liburua irakurtzea besterik gabe, edo beharra beste kasu batzuetan kontrakoa, ez dakit. Bai, agian ez dakit, asko gustatu baldin bazaizu, ea ze gehiago egin duen egile honek, ez? Bai. Eta hor dago. Batzuetan etxipena izan liteke, ez da? Liburuarekin gozatzea eta gero elkarrizketarekin ez, baina uste dut kaso gehienetan, zalantzerik gabe esaten dutena interesgarria dela eta merezi duela elkarrizketa horiek ikustea, bai. Eta hor ere ikusten da internet edo plataforma hauek duten aukerak, ez? Bai, hori da. Bueno, 4 aukera ditugu gaur egun liburuak, noski, audioak, hau da, liburuen grabaketak edo liburuen zatien grabaketak, bideo elkarrizketak, baita egileen gaineko datuak ere. Eta gero, booktegi deitzen da plataforma, eta hor, ingelesa dago, ez, alde batetik book, eta tegi hor dago euskal, hor ikusten da, ez? Bai. Bai. Bueno, egizan ez izenarena ezen erraza izan. Alde batetik, booktegi ikustezake liburutegi bezala, edo argitaletxe bezala, eta ez dago erraza esatea zer den zehatz-mehatz, ez da? Behar bada ekoizpena duen edo bultzatzen duen liburutegia da, edo dena duenek ematen duen argitaletxea, ez dago oso argi. Booktegi zergatik, tegi lekuak, gauzak gordetzeko lekua baita, eta book, e-book, teknologiaren aipamena. Baina horretaz gain ere badago atal bat ingelesari zuzenduta, ez? Bai, hori da. Gure helburu nagusia booktegin euskarazko liburuak bultzatzea da. Hau da, euskaraz oso gutxi erakurtzen da, eta pena iruditzen zaigu, eta zehatzen gara orduan eduki erakargarriak ematen eta bultzatzen, ezta? Baina
Horrekin batera, bigarren helburu bat badugu, eta hori da, hemengo kultura, noski, hizkuntza kultura bakoitzaren bihotza da, ezta? Hemengo kulturaren berri kanpoan ere ematen. Beraz, liburu batzuk itzuli ditugu euskaratik ingelesera, eta edizio elebidunak eskaintzen ditugu, aipatu dizun, atal horretan, ezta? English atalean. Izan ere, zu ingelesa zara, nahiz eta antzematen ez den zure azentuagatik. Eskerrik asko, zaitzen naiz euskaraz ondo egiten eta euskara maite dut, eta, bai. Eta hortik ere azkenean zure maitasun horretatik sortu zen honen ideia, azkenean kultura honi zure ekarpena ere egiteko. Hori da, bai, eta zehatz hori da, bai. Niretzat euskara ikastea plazer handia izan da betidanik, edo da, eta jarraitzen ari da izaten plazer handia. Euskara gatik beragatik, baita jasotzen dudan laguntzagatik ere. Beraz, bai, euskaldunoi esker, euskara ikasi dut eta ikasten nahi naiz, eta beti plazer handiz, beraz, bai, nire aldetik, nola izaten da hori, esker honekoa, bai, eusker amak beti esaten ziguna, ezta, edo esaten diguna, esker honekoak izateko, ezta, eta orduan esatzen naiz nire ekarpen txikia ematen bide honetatik, bai. Eta mundura zabaltzen azkenean, ze nolako, eta hori, ze kalitatezko gauzak dauden hemen, bai. Eta orduan, hori ze nolako erantzuna jaso da urte honetan zehar? Bi aldea aipatuko dizkizut. Idazleena oso ona izan da, eta idazle asko ezagutzeko aukera izan da niretzat, eta pozgarria, oso pozgarria izan da, jende interesgarria eta eskuzabala, eta nolabait izateko normala izateko aukera izan baitut. Eta bai, ekarpen handia ematen ari da idazleen komunitatea, eta bestetik irakurleen partez, iruditzen zait alde batetik erantzun ona izan dela, hau da, hilero, 1000 edo 1000 eta piko bizita jasotzen ditugu, eta 1000 eta piko deskarga. Eta bestetik oso gutxi iruditzen zait. Hau da, 600.000 euskaldun izanik, gutxi iruditzen zait. Baina, jarraituko dugu, eta ja... Lehendabiziko urtea da, beraz? Bigarrena da, berez, hau bigarrena da, baina, hasiera bat da. Hori da. Eta elkarrizketetara bueltatuz, gainera idazle ezagunak aurkitu ditzazkegu horrez? Bai, idazle ezagunak baditugu buktegin, eta azken bolada honetan hasi gara telesaio bat eskaintzen webgunean, websaioa nahi ere zuten bezala, eta hori da, izena da elkarrizkatea, beraz, elkarrizketak kate batean, ezta? Hitz jokoa. Hori da, bai, hitz jokoa da hori. Eta lehenengo elkarrizketa dago, Arantxa Urreta Bizkaiak Itxaro Bordari egiten dizkio galderak. Bigarren zaioan Itxarok Arantxa Iturberi. Eta ostegun honetan aterako dugu 3. atala. Eta atal horretan Arantxa Iturbek Arkaitz Kanori egingo dizkio galderak. Eta horrela jarraitzen du zaioa, azken ataleraino eritxe arte. Eta azken horretan, pero Iparagirrek, 21 urteko poetak, Arantxa Urreta Bizkaiari egingo dizkio galderak. Beraz, alde handiak ikustiko ditugu, teknologiari daukionez, ikuspuntuei daukionez, eta ederra da. Interesgarria, bai. Proiektu osoa orokorrean nahiko interesgarria. Eskerrik asko. Bai, benetan. Eta nola funtzionatzen du? Sartzen baldin bagara, irakurle moduan eta ere interesa duen egile baten hori aldean. Oso erraza da, ez da zertan izena eman, aukera badago arpidetzeko, e-posta helbidea eman ezkero, hola, gure berriak jasoko dituzu, bestela gauzak deskargatu edo hor bertan ikusi. Eta
tramparik ez, oso erresa da. Eta gero hori norbait bere lana bidali nahi baldin badizue, Bai. Nola edo zenbat itxaron behar du edo depende nola... E-postaz bidali eta hitz egingo dugu, besterik gabe. Oso ongi. Eta baldintzei dagokienez, euskeraz izatea? Bueno, euskaraz izatea, euskara txukunean izatea, liburu interesgarria izatea, esan bezala, hori oso zabala edo anitza izan liteke, eta noski ez dugu matxismorik onartzen, ez da arrazakeririk ere, normala den bezala, ez da. Eta gainera ere esan duzu generoari dagokionez edo liburu edukimotak edo zein... Bai, hori da, eta hemendik gutxira kirola atala ere erekiko dugu, beraz bai. Zehatzenak gara gauzak irakurli guztien apetak edo zaintzen. Oso ongi. Eta ere, ez dakit, iritziak jaso egin aldituzue lehen erantzunari buruz datuekin, zifrekin batu egin dituzu, baina hori ez dakit. Bai, erantzun mezuak jaso ditugu, baita iruzkinak YouTubeen, gure bideoak YouTubeen daude, eta iruzkin batzuk jaso ditugu hortik, eta pozgarria esaten da, esan jendearen erantzuna jasotzea, bai. Bai, azkenean zuen lanaren errekonozimendua, ez? Bai, gustura egiten dugu, noski, baina noizean behin entzutea, zein ondo dagoen, edo alako zerbait, ondo da, bai, beti ondo jasotzen dugu. Motivazio azkenean ere, ez? Bai, hori da. Mil esker, Aritz. Mil esker zuei. Sare sozialetan ere alzaudete edo... Bai, Twitterren, Facebooken eta... Bai. Booktegi.eus. Booktegi.eus da gure helbidea. Bisitatu mesedez, liburuak deskargatu, bideoak ikusi, audioak entzun, egileen profilak irakurri, eta nahi izan ezkero gurekin harremenetan jarri. Esan dakoa, eskerrik asko egindako lanagatik. Zorregatik, mila esker zuei. Eta sartuko gara. Oso ondo. Gero arte. Bai, aio.